Kaixo familiak, maiatzak 15 da, eta badakizue zer? Familien eguna ospatzen dugu. Etxe batzuetan pertsonak bakarrik bizi dira, beste batzuetan gizon eta emakumeak bakarrik bizi dira, edota bi emakume elkarrekin, edo bi gizon elkarrekin. Etxe batzuetan ama eta semea bakarrik bizi dira, edo aita eta ama alaba batekin, edo birekin, edo askorekin. Etxe batzuetan amona bilobarekin bizi da, beste batzuk oso urrunetik etorri dira. Baina denek dute amankomunean gauza bat, guztiek euren familia osatzen dute. Anitzaren mundu batean, familia eraikitzeko 1000 era. Begira gure ikastolan ze familia polita ditugun. Hau da nire arreba, nire amatxo, nire aitatxo eta nik. Muy bien. Gorria, guztiz gorria, odolaren bizia, maitasuna, berotasuna, zuaren ondoan kolorea, laranja, guztiz laranja, frutaren kolorea, alaitasuna, garaipena, beharrezko energia, horia da bizitasuna, eguzkia, ederrena, postasuna, agerian jolastuko algara. Era bateko edo bestekoa, gora familia! Gora aniztasuna! 1000 kolore!